Bueno, atzalde ondanoi, ontsi Xabinekin idazkaixen gomendatzen ebana, inoiz baino jende iso plenoaretu ondan, baina pixka ditxon biaku, lorden itxin ere ingo dutzuegu, erdia karte bintzat, ezingo dugu hasita YouTubeetik be zuzenera moten dut, bale? Bueno, atzalde hon, da ongi etorri apirileko ohiko pleno honetara. Zan da komoduan, normalean baino betetxu hau daukagu pleno aretua, eta, bueno, pozgarri zala pleno aretua hola ikustia be. Ni esker, eta Xabin, hasi ingoa. Bueno, atzalde ondan hoi, apirileko osoko bilkurari ekiteko, gaizarrendari jarraituz, lehenengo puntun, martxoan otairuko aktaren onarpena, hau batez onartua, alkatearen jakinerazpenak. Ontxe, komentatzen ginoa moduan bozera maiekin, eta idazkaixan aholkuz, gaizerrendan aldaketa, ordeneko aldaketa bat, behatzigarren puntu, 10. puntu izatera pasako, eta 10. behatzigarrena. Ustez zentzu gisa dukalako, udalaren euskaltegi isaren eta Mispiraldeen likidazioa onartuko binuzkala aurretik, eta ondoren, ondorioz biharrezkoa litzaken plan ekonomiko finanzieroa onartu. Alderantziz, xelebri hau izango litzaketa. Puntualizazioan berri mati dakarri deke likidazioa. Onartute dago eta dalkate dekretu zire eskumenarik eta. Bueno, aurra jarraituz, Angioza hartoki erakunde txikia eratzeko udalaren ekimena astea onartzie da, 3. gaizarrendako puntua, antolakuntza batzordeko irizmena aztertute dator, hau batez onartute. Aurrekaritan jartzeko 2008ko urrian 8an egun esanguratua izan zen, Angiozar bailarentzako toki entitate txiki izateko atea ireki zitzaion eta Gipuzkoako batzar nagusietan, eta talde guztiek hau batez aldeko botua eman da, eta ondoren udalak bertako biztanle edo auzo elkartean ekimenez toki entitate txiki baten sorrera sustatzeko jasotako eskaera, Bergarako udaleko alderdi guztien bozera mailak 2006ko urtarrilaren 23an bere egitea onartu zuen eta prozedura hasteko erabakia onartzea udalbatzara ematea. Gehiengo oso sartu beharreko erabakia izanik, idazkaritza honek ere nahitaezko txostena espedientean jasoa dago,
eta beraz, 2006ko apirilan 21 antolakuntza batzordeak aho batez onartutako irizpena kontuan hartuta, ondorengoa izango da hartu beharreko erabakia. Lehenengoa, onartzea, Angiozar toki erakunde txikia eratzeko udalaren ekimena hastea, Gipuzkoako udal barrutiak arautzeko dituen 2003ko martxoaren 17ko 2/2003 foru arauko 6.b artikuluarekin bat datorrena. Bigarrena, onartzea, batzorde sustatzaile berezi bat eratzea, lan organoa izango da batzorde hori, eta azterlan bat egin beharko du, erakunde berria eratzea komenigarri dela justifikatzeko. Batzordean ordezkaturik egongo dira udaleko alkatea, batzordearen presidente gisa eta talde politikoen ordezkariak, Angiozarko auzo alkatea eta herritarrak ordezkatuko dituzten kide kopuru bera. Eta azalpeniko ez bada, bozketara egingo genioke. Alde, aho batez onartua. Hitza Angiozarko alkate Milari emongotzat hitza, Mila Elortza, hemengo aurreko mikrofon ontatik, mesedez. Atzalde on da lehenengo zorionak eta eskerrik asko Angiozartar danoi, halako egun historikoan danok hemen parte hartu eta hemen egotea nahi izan duzuelako, eta babest hau eskaintzen duzuelako hemen lanian ibili garen danoi. Usten dut lanak ondo inda ekarri ditugula, Bergarako, bai diputazioan da, bai Bergarako udaletxean aho batez onartzeko gure hainbat eta hainbat urteetako amets hau. Orduan, hau hasiera bat besterik ez da, hemendik aurrera danon laguntza biaku eta lana eukiku, hau bideratzen da honi gorputza emoten. Animo, zorionak eta aurrera. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko Mila, eta eskerrik asko gaur hemen zaetan Angiozartarroi, eta bereziki hontan lanian ibilizaten, nik uste dut, eta ointxe komentatzen genbiltzen, formalki prozesu bindala 6 urte hasi bazinuen be, segurazko Angiozartarron nahixa orokortu izan da azkenengo hamarkadetan, ez? Eta uste dut gaur prozesua zabaltzeko erabaki hartu duen bide honek emoten dela aukera, eta hori da asmoa, Bergara eta Angiozarren artean gauzak hobeto eta modu efizienteagoan kudeatzeko, eta nolabait gainera Angiozartarren borondate horri erantzun ahal izateko. Eta esaten zinuan baitza, prozesua ez da utzala, azkenian danak aho batez hartutako erabaki bat izatea, eta horrek baitza erakusten dauzuen lanan itxeko modua eta emon lehiken aukera horrek, ez. Batzar nagusietan da 4 urte pasatxo honen nintzen zeuekin, orduan aukera honek maigainean jartzen ez zituen foru arau baten aldaketa biharra maigainean jartzen zinuen, ondoren aldaketa hori egikariatu dozue neurri handi baten, egisa da prozeduran izan dela, baina zuek bultzatu dozue besteak beste, eta uste eskertzekoa dela, baitza sistema demokratiko baten halako eragile batzutatik be, nola eragin lehikien oso ona pentsatzen jakulako. Beste barik eskerrak emon, danoi, eta urrengo hilebetetan hau modu txukunian landu, eta aurrera itxeko pausak emoten goiazen. Mila esker.
Bueno, Bergarako EAJan aldetik be gure aurreko jarrerarik hobena ekarriko dugunaren konpromisoa helarazten dutzuegu, eta bai esperantza bat bertan parte hartuko dugun aldedanen borondate ona be bertan izango dela, eta zorionak bihotz-bihotzez. No, yo poco más que decir. Alguien le está sonando la alarma de la pastilla. Simplemente, hay muchas veces que se habla de palabras grandes como calidad democrática y no nos damos cuenta que esas palabras grandes son cosas tan pequeñas como esta, ¿no? Como llegar a los barrios, llegar de alguna forma a que la participación sea mucha más amplia, ¿no? Entonces, enhorabuena, que el camino siga para adelante, y yo desde luego creo que esta unanimidad del Ayuntamiento también es un reflejo de la unanimidad de la sociedad de Bergara, ¿no? Eskerrik asko. Bueno, bai, eskerrik asko angosartar guztioi, izan nahi jarri noan lehenengo punto modan eta pilatxoa gertu datu zate, eskerrik asko. Minututxo bateko deskantu hartuko dugu, guztu arte. Bueno. Aixain, aurrera. Gai zerrendako laugarren puntuarekin jarraituz, ondoren dator udal ondasunen inventarioan 1107-0000 Camino de Caserio Eduegia Caserioa Muski Barbolu izenarekin jasotako bidearen inguruko ikerketaren emaitzak onartzea. Hau, espediente hau, azaro 2008 urteko azaroko azken bilkuran, osoko bilkura honek emandako ikerketa aginduari erantzuten dio. Espediente honetan egindako instrukzio jarduketan emaitzak aztertuta, udal artxiboko dokumentazioa, kartografia eta ortoargazki historikoak, aurreko txosten tekniko juridikoak, interesdunek aurkeztutako alegazioak eta espedientean jasotako gainerako aurrekaria barne, ondorioztatzen da eta proposatzen da osoko bilkura honi batzordetik irizmenan gehiengoz, ez dela behar adinako oinarri objektibo eta juridika hori lortu udal ondasunen inventarioan izenarekin jasotako, aipatutako izenarekin jasotako bidea udal jabari publikoko ondasun gisa behar bezala existitzen, identifikatzen eta deskribatzen dela baieztatzeko. Halaber, espedientean ez dago bidea behar bezala identifikatzeko adinako deskribapenik, eta dauden izendapen, aipamen eta gainerako elementuek ez dute aukera ematen auzipeko bidearen trazadura, edadura eta konfigurazioa behar besteko ziurtasunez zehazteko. Horren bestez ez da behar besteko ziurtasunez egiaztatu inventarioan jasotako bidearen trazadura luzera eta funtsesko ezagorriak gaur egungo errealitate fisikoarekin bat datozenik. Era berean ez da aurkitu inskrizioari eusteko behar den euskarri administratibo nahikorik. Ez da haren izaera publikoa modu aski objektiboan egiaztatzen duen dokumentazio nahikorik ere. Udalaren aldetik, egon daitezken jarduketa materialak, hala nola hormigonatze kontserbazio mantentze lanak ezin dute berez eta besterik gabe ondasun baten jabari publiko izaera frogatutzat eman. Espedientean jasotako aurreko udal jarduketek eta 2008ko urtarrilean 21 txosten tekniko juridikoek testuinguru administratibo garrantzitsua ematen dute auziaren bilakaera ulertzeko. Hala ere, aurrekari horiek ezin dira ulertu gaur ebazten den gaiaren froga erabakigarri bakar
gisa. Baizik eta espediente honetan berriro baloratu beharreko elementu gisa prozedura berme guztiak errespetatuta eta interesdunen entzualdiaren ondoren. Interesdunek aurkeztutako alegazioei dagokionez, espedienteetan jasota daude alde batetik, Maider Arregin Txausti Andreanen idazkiak eta erantzitako dokumentazioa, nonbidearen erabilera komuna, eskrituretako aipamenak, udal inventarioaren erreferentziak eta hainbat mapa eta argitapen historiko ekartzen diren. Eta bestetik, Joseba Mikel Kortaberria Etxezarraga jaunaren alegazio idazkia, non G3360 errepidetik Amuskibar baserriaren aurrealdira doan sarbidea izaera pribatua dela defendatzen den eta horretarako jabetza eskritura eta katastroko planoa aurkezten diren. Bi aldeek aurkeztutako dokumentazioa espedientean batu eta aztertu da. Alegazio horien azterketetatik ondorioztatzen da badaudela bidearen erabilerari, haren aintzitasunari eta inguruneko sarbide sistemari buruzko zantzuak eta erreferentziak. Baina elementu horiek ez dira nahikoak izan, beren kabuz eta elkarren osagarri giza, inventarioan jasotako ondazun gaur egun behar bezala identifikatutako bide publiko jakin batekin modu sendoan lotzeko. Bereziki ez da lortu, behar besteko zehaztasunez ezartzea zein den inventarioko bidearen ibilbide zehatza, zein den haren hasiera eta amaiera, eta ea bat datorren G3360 errepidetik Amuskibar baserrira doan bide hormigonatuarekin osorik edo zati batean. G3360 errepidetik Amuskibar baserrirako bide hormigonatuari dagokionez, espedientean eskiaztatzen dira udal esku hartzearen zantzu batzuk, baina aurkeztutako material guztialen balorazio bateratua eginda, ez da frogatzen bide horrek erabilera publiko orokorrari lotutako afektazio juridikoa duenik. Ez da haren titulartasun publikoa behar besteko ziurtasunez ezar daitekeenik ere. Horren bestez, udal esku hartzen materialak ezin dira nahikotzat jo izaera juridiko publikoa deklaratzeko. Azken batean, instrukzio jarduketaren emaitzek erakusten dute ez dela frogatuta geratu, inventarioan jasotako inskripzioari eusteko behar besteko oinarri objektibo eta juridikoa. Ondorioz, bidezkoa da udal ondasunen inventarioan jasotako aipatutako bidearen inskripzioa kentzea edo hala badekio zuzenketa bidez baliogabetzea. Bestalde, bedariaz ariazi behar da, ebazpen honek ez duela auzipeko ondasunaren gaineko titulartasun zibilari buruzko behin betiko erabakia hartzen. Izan ere, jabetza eskubideari eta titulartasun zibilari buruzko gatazkak juridizio zibilaren esparkoa dira. Administrazio bidean aztertzen dena, hemen, udal inventarioan inskripzioa bati eusteko behar den oinarri administratibo nahikoa dagoen, ala ez. Beraz, 2006ko apirilean otateko antolakuntza batzordeak gehiengoz onartuko irizpidea kontuan izan da, hau izango litzateke ondoren bozkatu beharrekoa. Lehenengoa, udal ondasunen inventarioan, bat 27-00000 Camino de Caserioa Amuskibar bolu izenarekin jasotako bidearen inskripzioa inventariotik kentzea edo hala badakuia zuzenketa bidez baliogabetzea. Ez delako behar besteko ziurtasunez egiaztatu ondasun horrek udal jabari publikoko izaera duenik. Ez da behar bezala identifikatuta eta deskribatuta dagoenik ere. Bigarrena, G3360 errepidetik Amuskibar baserrira doan bide hormigonatuari dagokionez, espedientean jasotako udal esku hartzen materialak ez direla berez nahikoak titulartasun edo afektazio publikoaren existentzia egiaztatzutat emateko adieraztea. Ez da frogatzen bide horrek erabilera publiko orokorrari lotutako afektazio juridikoa duenik. Ez da haren titulartasun publikoa behar besteko ziurtasunez ezar daitekenik ere. Hirugarrena, berariaz adieraztea, erabaki honek ez duela aurrez epaitzen auzipeko bidearen edo bideen titulartasun zibila eta interesdunek juridizio zibilean dagokion akzioak baliatu ahal izango dituztela. Laugarrena, ebazpen hau interesdunei jakinaraztea, espedientean aurkeztutako alegazioak eta dokumentazioa aintzat hartu direla adierazita, eta udal ondasunen inventarioa eguneratzeko beharrezko izapideak egitea. Bozkatuko dugu, alde, hau batez onartua. Gai-zerrendari jarraituz bosgarren puntuan, 2025-27 dirulaguntzen plan estrategikoaren laugarren aldaketaren onarpena dator, hau ere antolakuntza batzordean irizmenez, hau batez onartua, 2026ko apirilean batean,
eta honek erantzuten dio, diru laguntzen lerro estrategiko berri bat sartzea plan estrategikoan, hain justu, zezenzaleak elkarteari diru laguntza bat emateari daukionez, jaietako ekimenak antolatzeagaitik. Ondorioz, bozkatuko denugena izango litzateke, lehenengoa 2005-2007 diru laguntzen plan estrategikoaren 2. aldaketa onartzea, eta 2. erabakiak gaur argitaratzea. Bozkatuko dugu, alde, kontra, erabakia gehiengoz onartua. Bueno, 6. gaizarrendako puntuari jarraituz, kredito aldaketa bat onartzea dator, transferentzia bidezkoa, 2006ko apirilan otateko antolakutza batzordea maruan, ogasun batzorde funtzioak ere bereganatuz, planteatzen dena da, nolabait, obra batzuk lizitatu ahal izateko, kredito aldaketa batzuk egitea, partida handi batetik urbanizazioak eta ursareko hainbat inbertzio ditun beste batetik, eta kirol elkarteen euskera sustatu beharreko beste batetik, bideratzeko beste partide batzutara, Bidegorriak eta mugikortasuna partidera, estolderia, instalazio hondakin urak eta beste batera kanpo kontratazioak. Honen arrazoia kontu hartzaileik azaldu zituzten bezala batzordien, Bidegorri sareko 5. fasia egin alzitie alde batetik, bestetik saneamenduko obrak egitea, eta bestetik diru laguntza bezala zegoena 2. kapituluan oin kanpo enpresa bati nola kontratatzeko egin behar den 4. kapitulotik 2. gora transferitzea legokioke. Eta hoxe da, kreditu aldaketa transferentziazko honen zea, orduan besterik gabe bozkatuko genuke. Alde, kontra, gehiengoz onartua, eta abstentzioa barkatu. Zaitut ikusi. Ondoren 7. beste kreditu gaizarrendan dator, onartzia, konpromiso kreditu buruzkoa. Honek erantzuten dio APOaren eguneratzin inguruko 2006-erako dagoia partida dezarria, urrengo 27 eta 28 ekitaldietarako gastu konpromiso bat hartzia, hor zehartzen, espedientin zehazten den kantidadetan. Eta besterik gabe, bozkatuko dugu, alde, kontra, abstentzioa, ondoren kreditu aldaketa beste gehikuntza bidezkoa dator, 8. gaizarrendan, hau ere batzordearen irizmenakin dator, eta honen helburua du, gehikuntza kreditu gehigarriak ipintzea gerakinetik, San Martin plazako obrein gastuai alkatin eskumeneko 5%tik dekretu bidez onartu zen aldaketan nola ez da obra handi izendatan iristen, plenun eskumenetik gehitzeko espedientin dauzkazuen kantidade hauek. Eta besteik gabe, bozketa egingo genuke, alde, kontra, abstentzioa, gehiengoz onartua. Da esan bezala, 9. puntuen orain berri ematie dator, Bergarako udala, Mispiroalde egoitza eta Euskaltegiko likidazio dekretuarena. Hor dakizuen bezala, aurtengo zean aurrekontu egonkortasun araua eta gastu araua hautsi dira,
eta horri kontu hartzaileek adierazi zuen bezala, nola egonkortasunak sarrera kapitulo batetik zazpira eta gastua kapitulo batetik zazpira hor egonkortasuna zaiten den, eta gerakina edo maileguak kapital eta finantza gastuak 8 eta 9. kapituluan nola diren, ohikoa da horrek egonkortasuna haustea, ezta? Eta gastu arauei dagokionez berriz, 100% portzentaia bat ipintzen du, estaduak ekitaldiei dagokionez, eta kasu honetan 3,20koa zan, eta gastu horren hautsi dugu ere, egindako inbertsio kopurua gaitik, beste da beste. Orduan, horrek, arau hauste horrek, espedientean dituzue gainontzeko likidazioen datuak, dakian ez sakon azalduta batzordean. Orduan, berri eman da horretaz, ondorengo puntuen plan ekonomikoa behartzen gaitu, foru arauak, garatzea urrengo 2 ekitaldietan, nolabait egonkortasun hori eta gastu araua eta finantza iraunkortasuna bermatzeko. Eta hori dela eta plan ekonomiko finantzieroa espedientean dago azalduta, zein partida blokeatu behar izan diren eta zein zainduko diren datozen 2 ekitaldietan. Eta hori da osoko bilkurak onartu beharko lukena jarraian. Zer azalpenik ematein nahi du inork, edo bestela bozkatuko genuke. Alde, en kontra, abstentzioa, gehiengoz onartua. Hamargarren gai zerrendako, Markau. Martinek hitzartu nahi dabela, ez dakit. Saiatu hain. Alboko mikrofonetik saiatu bal. Bai, neria. Hau badoa, Martin. Bai, atzaldeon. Bueno, gaur, eredu batez hitz egin nahi dutzuet. Ez da akats puntual batez, ez da ulertzen den atzeapen batez, edo olako gauzaz, eredu batez. 7 urtetan zehar, nabarmen koherentziaz, errapikatuen gobernantzen modu batez. Dena zerbait zehatetik hasi zen, agoratzen zaeten. Exekutatzeko prest zegoen proiektu bat, EAJak egindako proiektua, Lurrazpiko parkina, bere finantzak eta aurrekontutan sartuta, dana prest. Hola bukatu zen 2019ko legaldixa. Hor gobernu aldaketa egon zen eta EH Bilduk bertan bere utzi zuen proiektu hori. Gero, arrazoiak itxuraz, printzipio zentzuzkoak ziela, lehenik oinarrizko plangintza, mugikortasun plana egunatu behar zen, eta hori ondo dago, ulertzeko da, baina hemen hasten da eredu hori. Urtiak pasa ziren eta agindutako mugikortasun plana esan iretsi. Ez da bera bakarrik esan iretsi. Baitxabe, esaten zuten, hori aporen barruan etorri sala. Apo da hiri antolamenduko plan orokorra, oda erderaz PGU, Plan General de Ordenación Urbana. Batak besteak harri zuen, bale? 5 urte apo horren aldera pausu bakarra eman gabe, 2019-tik 2023 arte, 5 urte, bai? Diskurtzua ezin hobeto mantendu zen bitartean, ondo egin behar dela, plangintza funtsezkoa dela, ezin dugula improvisatu, dena oso zentzuzkoa, oso ondo esana, baina zer egin gabe, 5 urte. 2024ko aurrekontutan azkenian, apoaren hasiera sartu zen. Esan zen, 3 urtetan egiteko. 2024, 2025 eta 2026an, enbiazala. Urte bakoitzean 150.000 euro. Totala, 450.000 euro. Itxuraz, konpromiso argia, datuak, zifrak, eguteki baten barruan, eta, bazirien zerbait aldatzen ari zela. Gaur, 2026ko apirila,
APO gaindikan ez da hasi. 2024ko eta 2025ko aurrekontuak, horretako bideratuak ez dira exekutatu. Orain, deigarri bihurtzen ari naturaltasun horrekin, egutegi berri bat aurkezten digute. 2026tik 28ra. Gauza bat aldatu da. Aurrekontua igo da 500.000 eurotara. 50.000 euro gehiago. Lehen egin ezana oain egiteko. Beranduago. Orduan, eredua hor dago, agintzen da, ez da exekutatzen, atzeratzen da, garastitzen da, berriro agintzen da, seriotasun eta naturaltasun berdinez. Hau ezin da ahaztu, ezin dugu ahaztu. 7 urte hauek, 2019tik 2026ra, asko ematen dute. Ematen dute, aitzakiak logika ezin hobeaz, nola kateatzen diren ikusteko. Ematen dute agintza ez betetze bakoitzak agintza berri bat, garestiagoa, urrunagoa, sortzen duela egiaztatzeko, eta ematen dute batez be, hau ezala sorte txarra, ez da ingurua barra kaltegarriak ere ulertzeko, hau gobernatzeko modu bat da. Bergarako herritarrok luzatzen dien egutegiez eta puzten dien aurrekontuez haratago zerbait merezi dugu. Merezi dugu data bat esaten denean, data hori bete dadin. Aurrekontu bat esleitzen denean, aurrekontu hori exekutatu dadin. Eta erabaki bat hartzen denean, norbait egon dain horren erantzule. 7 urte itxaroten, eta gaur egun ez daukagu ez parkina, ez mugikortasun planik, ez da aporik. Hori bai, kostea pixkat hasi da, 450.000tik 500.000 eurotara, 500.000 eurotara. Hori berri. Nik arrazoia eman bihotut, eredu batetaz gabit. Eta eredua gain zuzen be, 2 legealditzan, 2 legealdiko plan aurkeztu eta 2 legealdiko plan horretan esartzen dira helburuak betetzen dituen udal gobernu batena. Eta horretarako, biharreko plan ekonomiko-finanzieroa garatzen da bena, kasu baten inbertsioa garatu ahal izateko eta inbertsioak garatu ondoren, momentu honetan, kasuan moduan, inbertsio horrek suposatzen da ben, zaintza bihar aurrengo 2 urteetan garatu ahal izateko. Eta behin da berriz nahaztu nahi izaten duzue itxuzue gaixak, baina gaur maiganean da ona da plan ekonomiko-finanziero bat, azkenengo urtetan udalak indituen inbertsioak eta ondio behitzeko darenak aurrera ondoren 2 urtetan zaintza hori bermatzeko. Eta uste hori badala eskatzen da bena bai legiak eta bai zentzuak. 2025ko aurrekontuak onartu ginu zenian, esaten ginuan, isa 9 milioiko aurrekontu mailegu bat eskatzen zebala udalak eta horrek bazekarrela urrengo 2 urtean inbertsio asko itxeko aukera eta itxen doia, eta badakizue gaur be plazan hasi berri die urrengo astean segurazko hasiko dien obren aurreko lanekin, baina horre bazekarrela baitza beste 2 urtean zaintza berezi bat itxia. Eta gaur onartu duguna da plan ekonomik finanziero bat, egoera horretan aldundiko ogasun sailarekin adostutakoa estrukturala ez dan, baina zaintza bat bia da ben egoera finanziero bati aurre itxeko. Barkatu. Bakarrik puntualizatzeko. APOa 2024an hasi behar zen. Ez 25an eta ez 26an. 24an. Hola nortu zinuten zuek aurrekontuak, eta 24an esanein, 25an esanein, eta 26an apirilean gare, esleitu da, eta da plegua, ondikan onartu gabe, dudakigunez, eta hor gare, ondikan itxoiten. Hori da salatzen duguna. Apoa esan duzu moduan, basan asmoa lehenbaileenetaratzea, kostau zan pleguak itxia, komplejea ondisa duken gaixa alako, da lehen behazaldu izan ginuan, plegu horrek lizitazioa atarazien, komplejea horren ondorioz lizitazio prozesua be motel hau dabil guneiko genukena baino, eta hori esan izan dut. Eta gaur deguna, aurkeztu dien hainbat eskaintza eta rekurso bat eta arteko rekurso horren ebazpena be atzeratzen da biena, baina epe motzera gauzatuko dana eta aurrera jarraitzu halko duguna prozesuarekin. Baina nik bai puntualizan nahiko nuke gai honetan puntua, eta esaten duzu plan generala ez da gauzatu 2 urtetan eta emoten dau ez dakit zer dala, nik jarri nahiko nuke mai gainean plan generalak lehengo hasierako lizitaziotik azken onarpenera ohikuena 8-9 urte aurrera jutia dela.
Zan nahi dut, eta gure esperantzia desde logo izango litzakela hori baino denbora murritza hobean aurrera ataratzea. Hortarako danok esku hartu beharko dugula. Baina esan nahi dutena da, ez da egun nolako gauzekin espektatiba faltzori sortu. Plan general bakote okan komplejidadiak hasieratik bukaerara, ez da 2 eta ez 3 urtean aurrera ataratzeko gaixata. Dana hala esaten ebana, esan dozu 7 urtean ezein, nik uste dut herritxar bati eskatu ginkin horrena dela kalera irtetzea. Zaitxatu duzu aparkalekua ez, egisa da aparkalekua ez, bere momentuan balorauta eta ustote ondo erabakitza, eta gaur egun esango nuke gero eta argixau dela ondo erabakitzako hartutako erabakitza izan zala, baina beste hainbat eta hainbat inbertsio bai. Eta horrek uste dut kalera irten eta ikusi besteik ez da hola. Gorka, espektatiba sortu ez, zeuek zakartzuen programan hirigintza alorreko plan orokorra egingo dugu. Ez lizitatuko dugu edo egingo dugu. Nik bai plan ekonomikoan onarpeneko beste puntu baten inzidu nahiko nebala, eta da plan hagun hartziak Martokoko berrurbanizazioako proiektua blokeatuta lagatzear dakarrela beste urte betez. Hau 2018an abiatu zen proiektu bada, EAJ gobernuan zeuala, eta ordutik ona 2019, 20, 21, 22, 23, 24 eta 25, 7 presupuesto eukidituzue eskuartian, eta hortaiko baten be, ez da zeuen prioridadia izan Martokoko auzoak merezidaben berrurbanizazio proiektua. Eta behingoz, 2026an, auzotarrei prometiduta gero, pentsatzen ginuanean ejekutatzen hasiko zala, gaurko erabaki honekin berriz atzeratu duzue horra. 7 presupuesto hontan kale, eta 8. hontan be, espektatibak sortziaz aparte, huts egin dotzazue Martokoko auzoari. Eta EAJtik argi eta garbi salatu nahi dugu beste behin EH Bilduren gestionatzeko gabezia, agerixan geratu dana, eta geure eskubidea den aldetik, proiektu hau gauzatu dein lanian jarraituko dugula, segurazki bizilagunekin, eta segurazki ez legislatura hontan, ez da zuen eskutik bez, ez da EH Bilduren eskutik bez. Ez dugulako ikusten udal gobernu honetan borondaterik auzoak daukan premia hau inundik inora asetzeko. Eskerrik asko. Kepa, badakizu eta batzordean ala komentatu zen Martokoko planak ez diela aldatzen udal gobernu honentzat. Plan ekonomiko-finanzieroak eskatzen dago hortengoan doitzi aurrekontua, baina esan ginuan apuarekin gaur urtez urteko plurianual batekin onartuan moduan asmoa dela Martokoakoa azkenengo lanketa bukatu ondoren zedakizu moduan presen berrikuspen baten dago proiektu hori, ondoren saiatuko gala aurtengo aurrekontuetatik 27ko plurianual batekin gauzatzen aurreikusiako fetxetan. Ezin duzutan jarrizkoa, baina asmoa segitzen dago hori izaten. Eta espero dugu urrengo plenorako plurianual bat ekarri alizatia hori errestuko da bena. Baina esan duten moduan, hori ba gure asmoa, zuk esandako batzuk gezurtatu nahiko nituzke, 2019an aurre proiektu bat zeuan eta balorazio bat zeuan eskuartean, okerrezpana 400.000, 500.000 eurora esan nahi gatzen, eta momentu hontan datu realetara junda 1.600.000 euroko proiektu bat eta azgabitz. Horrek dudabarik planteamentua aldatzea dakar, eta hori behin da bertza azaldu dutzu zuri, baina importantioa pentsagaten azaldu dutzu baita bizilagunei be. Eta bizilagunekin itxen ginuan aldaketa bakoitza zeatik itxen biharra geunkan, eta itxen ginuan azaltzen junga, eta momentu hontan be ez da aldatzen printzipioz urte bukaeran obra hasteko aukera eukitzeko planteamentua. Urrengora, Xabin, ez ez? Bueno, 11. gai zerrendako gaia, etxe laguntza zerbitzuko langileen aurkako jazarpenari, sexuan oinarritutako jazarpenari eta bestelako diskriminazioi aurre egiteko protokola onartzea dator. Herritarron batzordeak hau batez aldeko irizpena eman du.
eta udalbatzari aurkeztu dio, protokolo honekin zerbitzuan jazarpen eta diskriminazio egoeran detekzioa indartu nahi da, antzemandako kasuen lanketa egiteko orientabideak eskaini, bai eta langileen babes integrala eta erabiltzen zaintza duinaren jarraitutasuna bermatzea nahi da. Ondoren bozkatuko duguna izango da, lehenengoa, behin-behingoz onartzea etxe laguntza zerbitzuko langileen aurkako jazarpenari, sexuan oinarritutako jazarpenari eta bestelako diskriminazioei aurre egiteko protokoloa onartzea. Bigarrena, hilabeteko epea ematea herritarrek protokolo proposamenari ekarpenak egiteko, eta hirugarrenik proposamenak egiteko epea gaindituta ekarpenak jaso ezean protokoloa argitaratzea eta indarrean sartzea. Bozkatuko dugu, alde, aho batez onartua. Jarraian, 12. gai zerrendako puntuan, abenduko osoko bilkuran onartutako gai bati erantzuten dio, baina erosketa Barrenkalenko 8Bko lokalaren erosketaren presioari balio erantzia falta zitzaiola hartu zen hirigintza saila, eta hortaz gastuaren xedapenean horri dagokion ipintzea falta zen. Kontua zertzen, aurrekontu batetik bestera igarotzean, partida hartan zegoena txertatzeko likidazioa onartzearen zain egon behartzela kredito txertaketa egin ahal izateko. Hortaz, likidazioa behin zein da eta habilitatzeko moduan egon da gastu partida zehatz hori espedientean daukasuena, hoxe dator jarraian eta erabakitzekoa izango litzateke, lehena, udalbatzak 2008ko abenduaren 8an, Barrenkalea 8Bko lautabi sustapenak SLri enpresari erosteko hartutako erabakia berrestearekin batera, salerosketa presioari 100%ko bezari daukion kopurua, 9.715,3 eurokoa gehitzea. Horren bestez, salerosketa 55.000, 980,1 eurotan 100%ko beza barne onartzea. Bigarrena, aipatutako salerosketa eskritura publikoa altxatzea eta jabego erregistroan inskribatzea. Kontuan izanik, sortzen diren gastuak udalaren kargu izango direla, halaber saldutako finkak ondasun higiezinen gaineko zergan, bergarako udalaren izenean jartzea, eta 2006ko urtarrailean batetik aurrera, salerosketako lokal honi dagokion aipatutako udal zergaren kobrantza ez zaio aplikatuko saltzaileari. Hirugarrena, alkate lehendakari aipatutako salerosketaren inguruan sortzen diren dokumento guztia sinatzeko ahalmena ematea. Laugarrena, gastua ondorengo partida ekonomikoi egoaztea. Hor daude bi partida, onartu zituen aurreko bilkuran 2008koak, besa barne ez zutena biltzen, eta oin hirugarren bat gehitzen da 2006ko aurrekontuari dagokiona, zehazki bigarren kapituloko partida bat, aipatutako kopuruan, eta azkenik 5. izango litzateke erabakia jakineraztea lautabi sustapenak SL enpresari eta udal kontu hartzaileari. Bozkatuko dugu, alde, aho batez onartua. 13. gai zerrendako puntuan, Bergarako udalean, hizkuntza ofizialak erabiltzeko irizpideak onartzea dator. Hemen badakizute, Bergarako udala 4 urteaz behin, bi plangintza onartzen dituela, euskararen erabilera sustatzeko, bata udalerriko erabilera orokorra bultzatzeko eta beste udalaren barne funtzionamendurako. Azken horretarako Bergarako udala 2008ko maiatzaren 22ko osoko bilkuran Bergarako udalean euskararen erabilera normalizatzeko plana 2008-2007 onartu zuen. 19/2004 dekretuak ezartzen du, plan horren baitan erakunde bakoitzak hizkuntza ofizialak erabiltzeko irizpideak landu eta onartu behar dituela. Irizpide horiek euskal sektore publikoko entitateek eta haien langileek hizkuntza arloan jarraitu beharreko oinarrizko jardunbidea jasotzen dituzte eta tresna eurokoak dira plangintzaldietatik harago. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika sailburuordetzan eredua jarraituz, irizpidea bi ardatzetan banatzen dira. Kudeaketari lotutakoak eta hizkuntzen erabilerari lotutakoak. Halaber, Bergarako udala UEMako kidea denez, UEMako ezarritako oinarrizko irizpideak ere kontuan hartzen dira. Hoi dela eta, erabakixe izango litzateke, lehenengoa, Bergarako udalean euskararen erabilera normalizatzeko oinarrizko hizkuntza irizpideak onartzea, espedientean gehituta jaso zenituztenak bai batzordean aurretik eta bai orain deialdian dokumentazioen da taula laurpenean, eta honen bestez bozketa izango litzateke, egin beharrekoa. Alde, aho batez onartua.
eta 14. gai-zerrendako puntuan, Bergarako udalak Urretxuko Iparragirre ikastetxeko zuzendariak egin duen 50. hamarkadan erabiltzen ziren hezkuntzarako tresna zientifikoen dohaintza bat onartzeari dagokiona da. Hor museoko teknikariak egindako proposamen bat herritarron batzordean irizmen egin dator, eta hemen bozkatu beharreko izango litzateke Bergarako udalak pertsona horrek egindako materialen donantzea onartzea lehenik, eta bigarrenik dohaintza hau eskertzea pertsona horri. Honen bestez bozkatuko genuke, alde, hau batez onartua. Nik alakotan inoi duten moduan eskerrak emotia. Uste dute kasu honetan Iparragirre ikastetxeak egindako dantzakin laboratorium museoan daukon erregimentegiko seminarizoko bilduma hori aberazten dugula, lehen oso aberatza eta altxor bat dala esan gehinkena, eta alakotan itxen duen moduan doaintza eskartzea. Bueno, eta azken puntuen, Mikel Gotzon Lete Txintxurreta zinegotziak aurkeztutako idatziaren berri ematea dagor, zinegotziaren karguari uko egiteari buruzkoa, hor irizmenik behar ez izatean erabaltziki alde bakarrekoa eta pertsonala delako, idazkariak txostena egin du prozeduraren ingurukoa, hurrengo pausoak eta legearen aipamenak egiten diena, orduan hemen jarraitu beharrekoa, ez dago eta berri mateari dagokionez, plenuk erabaki beharreko izango litzateke, aurkeztu duen udaleko zinegotzi kargoari buruzko ukapenaren gaineko ezagutza hartzea lehenik, uko egitaren gaineko ezagutza hartu denean, zinegotziari kargoari dagozkion eskubide eta bete beharrak izatere usten dio, naiz eta hurrengo hautagaia kargo hartu ez duen. Udalbatzak haren berri jaso duenean, ukoa eraginkorra da, naiz eta ordura arte kargoaren eskubideak erabili eta dagozkion zeragina bete izan. Bigarrenik, korporazio honen iritziz, Ester Ortiz de Zarate Carrillo Andereari dagokio kargu utza betetzea, uko egin duenaren alderdiko zerrendan hurrengoa delako. Beraz, berorri jakineraztea udaleko zinegotzi karguaren zeregina betetzeko prest dagoen adirazi behar duela. Aurrekoak kargo hartzeari uko egingo balio, alderdiko zerrenda urrunkeraren arabera hurrengoari jakineraziko zaio, kargoaren zereginak onartzeko prest dagoenak horrela adirazi arte. Eta hirugarrenik, behin onartzen duenean urrengeran dagoen pertsona kargua, hauteskunde batzorde zentralari erabaki honi buruzko ziurtagiria, uko egitearen idatziaren kopiarekin batera, helarazitea, eta halaber batzordeari eskatzea, aurrekoari dagozkion agiriak bidal ditzala horrek kargua hartu ahal izateko. Bai, oso ondo. Bueno, iau 3 urte eta gero nire zinegotzi bilbidea gaur bukatutzat, ematen dut. Esan beharra daukat esperientzia intensoa bezain aberazgarria izan dela niretzat. Eta hau esan da gauza gutxi, gehiago bakarrik eskerrak ematea. Lehenengo nahi nuke eskerrak emutea alderdiari, eta baita ere herritarrei, bere garaian aukera eta babesa emateagatik Bergara eta Bergararen alde udaletik lana egiteko. Bigarrena ere, etxe hontako udalangilei, urte hauetan jasotako laguntzagatik. Hirugarrena, udalbatza osatzen dugun kide guztioi. Naiz eta gure hartan ikuspuntu ezberdinak eta eztabaidak izan ditugun, gaur ere eztabaida izan ditugu, bez? Normala kokatzen dut, normaltasun batean, iritzi desberdinak ditugulako, baina bentzet ere balorean jarri nahi dut gure arteko harremana elkarrekiko errespetuan oinarritutakoa izan delako. Azkenik nahi neban udataldeari,
nire udaltaldeari eskerrak emutea. Urte hauetan izan duzuen implikazioa, konpromisoa eta egindako lan guztiagatik. Eskerrik asko, Kepa, Irune, Maite, Martin eta Joseba. Segi horrela lanian, eta hemendik aurrera ere, plenotara etortzeko asmo daukat, lehen ere etortzen nintzen, zinegotze izan aurretik, eta asmo berdinakin jarraitzen dut, baina, egon beharrean hemen, egongo naiz, hor, herritarren, ikusle bezala, baina hor izango naiz ere. Eta besterik gabe, eskerrik asko. Ester, bertan presente hon da, datorren pleno izango, baina ongitorri xeamoteko aprotxaukot, baina gaur Mikeli eskerrak emotia. Aitzatu duzu eztabaida batzuk izan ditugula eta segi daigu neukitzen udaletxetik kanpora sinale oso izango data. Nik uste dut hori baino askoz begixau eskaintzen da bela, udal bateko kide izatiak eta hori oso argia adierazi duzula eta hemen garenok nik uste oso garbi dugu gaula egoteko konpromiso hori hartzen da dela, zer esfortzu eskatzen da ben. Eta uste dut hori da ez bakarri legaldi honetan indozunagatik eskertzia topatze jakula. Uste dut ikuspegi batekin edo bestearekin, baina herriko bizitza politikoan oso aktiboa izan zat, ez toka zalantzek jarraitzu gozula izaten. Baina, momentu honetan papela aldaketa honetan eskerrak eta bide ona izan dizula. Eskerrik asko. Gure aldetik bai Mikel eskerrak, EAJ-ko udaltaldian izenian eta Bergarako jeltzale danon izenian, azkenengo 3 urtetan udaletxien egindako lanagaitxik, aurreko 5 hamarkadatan alderdixean, erregintzan, aberregintzan egindako lan honagaitxik, eta seguru garela, badakigula, lanian jarraitzuko dozula, Bergaran alde eta Euskadik aurrera egin deixen. Eskerrik asko, Mikele. Yo también quiero. No, yo voy a ser muy breve. Gracias por lo que se ha visto y por lo que solamente unos pocos hemos podido ver. Yo creo que a mí me has demostrado la talla. Y no sé a dónde te vas ni por qué te vas, pero te deseo lo mejor y por lo menos que te vayas con esta sonrisa y que sigas siendo así, ¿no? Te deseo lo mejor y seguro que nos vamos a seguir viendo en 1000 sitios. Eskaera eta galderak. Galde erreguak. Punto intensoakin hasi dugu, punto intensoakin bukatu dugu, bukatutzat emongo dugu apirileko pleno hau, ia esker da nahi.